galdeketa baino nik uste garai hartan zala moratoria eta ez dakitzen da bizitzen da galdeketak egin ala ez. Baina bueno, gehiengo bat daukazunen, galdeketak egitea, egiteagatik, nik galdeketak ez diot, beldurrik. Ez abiadura hondiko trenaren inguruan, ez bere garaian Leizarango autobiaren inguruan, ez momentu honetan arrastegiaren inguruan, galdeketak egin behar baldin baina, egin ditzagun. Nik horri ez diot beldurrik, nik gehiago... Baina, unean ez dira egin galdeketa horiek, gobernuak zeudenek ez dute galdeketa egin. Baina, garaiak ere diferenteak izan dira, eta nik ez ditut gauz ezberdinak nahastuko, baina zu bat zaude, goatzen naiz ni, abiadura hondiko trenaren inguruko eztabaidak eta tal, galdeketak, baina zubi sartze zaizu, aurretikan autobian sartu zen bezala eta bezalako erakunde bat, hemen bomba bat, han hildako bat, eta bezala, horret dana zapusten du. Hor, ez daukazu galdeketa bat egiteko, ez dakit, behar den gutxieneko giro hori. Normaltasunez, nik uste egin behar diala. Eta ba, iragan hurbilean izan ditugun utxuneak edo gabeziak, ba, bueno, aitortu beharko dira. Baina nik etorkizunari ez diot, beldurrik galdeketaren eskutik egite baldin bada. Herri bezala gure etorkizuna irabazteko galdeketa edo personen herriotako gizon emakumeen eskutik egin behar baldin badu, gehiengo eta borondate horiek batu zein behar baldin badugu, garbi dagoena da beste gai batzuetarako ere galdeketa egitea tresna egokia izan daitekeela.